Bakizu bi urte eman nuela espetxean, nire kasuan lehenengo aldiz gertatu zen epaileak egeitu egin zuela politika egiteko debekua. Biolentzia eta sufrimendua zer den jakin badakigulako, ziurrenik ez diogula atentzio sobera eman beste batzuk eta pairatzen ari ziren sufrimenduari. Batzuentzako ez da nahikoa izango, ez? Ez da inoiz ezer nahikoa izango, ez bada arrazoi duzu, tori irabazi duzu eta hemen dauzkazu nire etxeko giltzak, ez? Baino benetan hau definitiboa da. Ez dago atzerako inongo arriskurik. Eta ematen diegun erantzuna da, hain zuzen, gauzak horrela dira eta horrela izango dira, ez hemen tratu bat egin delako ez dakin horren artean, baizik eta guk horrela izatea erabaki eta nahi dugulako. PNV kezkatuta xamar dago, bere helburua dalako juniera bueltatzea eta kalkulagailua aterata ba, zenbakiak ez dira lehen bezain solte eta harin ateratzen, ez? Ezaguna da, ez? Lehenengo ajuria gerrak esaten zuen ura, ez? Lehenengo alderdia eta gero aberria. Haragi guzia jartzen ari direla erretegian eta olako espresioak eta erderazko esan moldeetan eta botatzen dituztela, baina aspalditik ezagutzen ditugunez badakigu beraiek egun gramo ere ez dutela erretegi hortan jartzen ez bada beraiek zuzenean jateko. Eta alde bakartasunak abantaila hori badauka, ezkera bertzalea badoa berera, PNV edo beste inor etorri ala ez. Esaten ari garenean garai berri bat irekitzen ari dela, ez dela gauza bat hola, alperrik esaten dena. Hori benetan gertatzen ari da. Eta nik perzibitzen dut jarrera sozialak aldatzen ari direla izugarri. Segurazki batzuek nahiko luketen baino azkarrago. Aralar ezkera bertzalea harremana. Bagatuz gatozen historiatik eta usturatik eta izugarrizko ostitxarretatik eta inkluso ezin ikusi pertsonaletatik. Baina nik uste dut momentu honetan bai batzuk zein besteak kapazak izaten ari garela batzutan tripek eskatzen digutena bertan uzteko, tripetan uzteko, buruarekin pentsatzeko eta garrantzia emateko ez nondik gatozen horri, baizik eta elkarrekin nora joan eta behar dugun nari, ez? Azaroaren 20ko gauean, hauteskunde gauean, Labrit geunden Amaiurren kontaketa egiten eta hura guztia bakizu holako sarago hoietan pantaila jarretzen eta aterazenean Uxue Barkosek lortzen zuela diputatutza berresten zuela Nafarroan, niretzako oso esanguratsua izan zen ikustea nola mundu guztiak txalotu egin zuen. Eta esan duen, kontxo, hemen, ostia, honek esangura handia da. Azkera bertzaleko jendeak zer ikusten du geroa baikoekin. Azkenean esaten du, baina, ezken normala da. Erkidego autonomoan bezala, hemen ere, abertzaletasunak bi espresio izango ditu. Bi tradizio dagoelako, gutxi gora bera, ez? Eta batek erantzun nahi izango dio ezkerreko esparruari eta independentismo argiago bati. Aste batzuk bilatuko dute abertzaletasun erosoago bat, ez dakit nola esan, ez dut kalifikatibotan sartu nahi. Eta hor, abertzaletasunaren baitan, seguro egongo dela kriston borroka aber nork ordezkatzen den esparru gehien hortan, ez? Baina hori sanoa da eta beharrezkoa da. Legalitatean aritu eta badagoelako alderdien lege bat gure gustokoa ez dana, baina hor dagoena eta beraz legalki exigitzen digutelako hainbat kontu bete alizatea, eta guk hori egin dugu eta horren araberako legalitatearen araberako estatuto batzuk aurkeztu genituen Madrilen, ez? Eta nik uste dut presoek ariketa hori berdina egitea ez dela inondik ere kontrajarria ezkera bertzaleak martxan jarri den apostu politikoarekin eta kartutako erabakiekin eta posibilitatzeko irtenbideei guztiak eta beraien askatasuna. Oraindik ere badago gatazka politiko bat bitarteko politikoen bidez konpondu egin behar dena, ez? Hori gauzatuko da? Hori jakina gauzatuko dela. Hamar urte barru? Nik uste dut lehenago, eh? Nik uste dut lehenago, eh? Nik uste dut lehenago.